Arratsalde honeta ongi etorri gaur irailaren 20 astelehena ikus ditzagun Iruña herriak eta Nafarroak gaurkoan utzi dizkiguten albiste nagusienak. Nafarroko erbesteratze republikarra omendu du foru komunitateak Elizondon. Osasun departamentoa Zugarramurdiko eta Urdazubiko eta larrialdiak mediku egonkorrekin hartatuko ditu arreta puntuan asteburu honetatik aintzinera. Hidrogeno berdearen Nafarroko agendak foru komunitatean 2030erako energia horren 150 megabatio instalatzea aurreikusi du. Urbas handian parke naturalean Aldane eta Green Capital enpresek egin nahi duten parke eolikoa eta goi tensioko azpiegituraren aurkako mugimendua indartzen ari da Lizarraldean. Nafarroa Guillermo Mujikari eta Gogoa Foroari bakearen aldeko hurbilketa pluralak sustatzeko egindako etengabeko lana onartu die. 4.753,4 milioi euroko gastu muga ezarri du Nafarroko gobernuak inoizko handiena. Nafarroko gobernuak Tokioko 2020ko jokoetan Nafarroa ordezkatu duten 15 kirolarien lana, meritua eta talentua aitortu ditu. Astear dira 2021 arte gaztearen topaketak diziplina anitzeko 12 tailerren ospakizunarekin. Cesar Barriok erakusketa bat aurkeztuko du Ziudadelako mistoen eraikinean azala eta haragiaren eta miseriaren artean dagoen paralelismoari buruzko hausnarketa batekin. Nafarroako erbesteratze errepublikarra omendu du foru komunitateak Elizondon Txibite lehendakariak 1936ko kolpe militarraren ondoren Nafarroa utzi behar izan zutenekiko memoriarekin gobernuak duen konpromisoa azpimarratu du. Nafarroko lehendakaria Maria Txibiteen Nafarroko erbesteratze errepublikarra 1.400 pertsona inguru omentzeko ekitaldiaren buru izan da atzo goizean Elizondoko foruen plazan. Hitzaldian 1936ko uztailako kolpe militarraren ondotik, Nafarroatik alde egin behar izan zutenak gogoratzeko foru exekutiboak duen konpromisoa azpimarratu du. Alde egite horren arrazoiak jarraitu du lehendakariak errepublikako gobernu legitimoarekiko konpromisoarekin eta leialtasunarekin lotuta egon ziren kasu askotan, eta ja kasu guztietan norberaren eta familiaren segurtasun arrazoiak ere egon ziren. Txibitek alaberriz batzuk esan dizkie erbesteratuen senitartekoei hots omenaldira joandakoai. Gaur hemen zaudetenek ondo baino hobeto ezagutzen duzue esperientzi traumatiko eta oso gogor horren barrentasuna eta sakontasuna naiz presakako irteraren garraztasuna eta erretiratzearen izugarrikeriak jazarpen bombardaketa eta guzti. Era berean lehendakariak aipatu nahi izan ditu itzultzea eta diktadura frankistaren arriskuak eta balizko errepresaliak bere gain hartzea erabaki zutenak eta itzultzerik izan ez zutenak. Haien familikoak zaretenok ondare hori gorde eta haiek oroitzeko bidezko memoria aldarrikatu duzue. Txibitek nabarmendu du Nafarroa zorra duela erbestealdi errepublikarrarekin, izan ere urte askoan, bizkarra eman zitzaion eta ahazturaren krudeltasunean geratu zineten. Gainera alde egin behar izan zutenek ez ezik gure komunitateak ere galdu egin zuen giza ondare baliotsurik gabe geratu zelako, kulturaren, arten, ekonomiaren eta gizartearen parte zena. Azken finean pertsona horiek guztiak gure historiaren parte dira nafar gisa. Horrez gain lehendakariak azpimarratu du iraganeko indarkeria bidegaberi kritikoki begiratu behar zaiola eta horretatik ikasi behar dela egunetik egunera gizarte bidezkoago eta pluralago bat eraikitzeko eta guztion artean ezberdinen arteko bizikidetza lantzeko. Lehendakariarekin batera Javier Remirez eta Jose Maria Ayerdi presidente ordeak, beste sailburu batzuk eta Jose Luis Arasti gobernuaren idazkaria izan dira. Ekitaldian ere parte hartu dute parlamentuko lehendakaria Unai Ugalde, Baztango alkatea Joseba Otondok eta erbesteratutakoen familietako 3 senitartekok, Sara Soriano Goikoetxea, Mari Carmen Jarnoz Uder eta Ana Araujo Ugalde, eta bat etorri dira oroimenari eusteko bete beharrean, askatasunaren aldeko borrokalari hoien oroitzapena bizirik mantentzeko, ohorearen eta justiziaren arrasto ezabaezina utzi baitzuten nabarmendu dute.
Ekitaldi instituzionala amaitzeko lore eskaintza egin dute Mikel Iriartek erbesteratzea gogoratzeko egindako babesaren muga izeneko eskulturaren aurrean. Monolito hori Nafarroako memoria historikoaren leku deklaratu zuten eta aurrean baztandarra dantza taldeak aurresku bat dantzatu du haien omenez. Azkenik Elizondoko abesbatza arduratu da ekitaldiari musika jartzeaz. Hasieran, Nafarroko erreserkia interpretatu dute erresuma sartzeko martxa. Eta ekitaldian zehar, Suite de Aires baztanesez, baztango xurubitariak, zeruan eder ilargia eta izar ederrak. Asteburu honetatik aurrera Zugarramurdiko eta Urdazubiko larrialdiak mediku egonkorrekin hartatuko dira. Osasun departamentuak landa eremuan zerbitzua bermatzeko eta lehen arretan zuzeneko arreta areagotzeko estrategiaren barnean kokatzen ditu neurriak zonaldeko alkateekin bilduta. Urdazubi eta Zugarramurdi herrietako larrialdi osasun zerbitzua mediku egonkorrekin emanen da arreta puntuan. Asteburu honetatik aintzinera, hala jakinarazi die osasun departamentuak Iñaki Ariztia Urdazubiko, Ebaristo Mentaberri Zugarramurdiko eta Xabier Maia Baztango udal ordezkariei. Eskualde honen berezitasuna kontuan izan da, horiek horrelako arazoak konpontzearen eta landa eremuan kalitatezko osasun arretaren aldeko apustu egitearen garrantzia defendatu duten bileran. Departamentuak landa eremuan zerbitzua bermatzeko eta lehen arretan zuzeneko arreta areagotzeko estrategiaren barnean kokatzen ditu neurriak zonaldeko alkatekin bilduta. Hidrogeno berdearen Nafarroako agendak foru komunitatean 2030erako energia horren 150 megabatio instalatzea aurreikusi du. Garapen ekonomikoak ibilbide horri hau aurkeztu du energia iturri horrek gasaren kontsumo industrialaren 5% ordezka dezan. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuak hidrogeno berdearen Nafarroko agenda aurkeztu du. Baliabide hori Nafarroan ezartzeko bide horria deskarbonizazioan lagunduko duen energia bektore gisa. Ekitaldian agendaren helburu nagusi gisa Nafarroan 2030erako hidrogeno berdea ekoizteko 150 megabatio instalatzea aurkeztu da. Eta energia iturri horrek data horretarako gasaren kontsumo industrialaren 5% ordezkatzearen aldeko apustu egin da. Urbasandia Parke Naturalean Aldane eta Green Capital enpresek egin nahi dituen parke eolikoa eta goi tentsioko azpiegituraren aurkako mugimendua indartzen ari da Lizarraldean. Urbasandian Parke Naturalean Aldane eta Green Capital enpresek egin nahi duten parke eolikoa eta goi tentsioko azpiegituraren aurkako mugimendua indartzen ari da Lizarraldean. Lezaun, Gesalatz eta Iturgoien herrien inguruetan 200 metroko 13 errotak aurreikusten ditu enpresa horiek aurkeztutako proiektuan, eta honek eragin handiak izanen ditu ingurugiroan eta bertakoen bizimoduan. Nafarroko gobernuari moratoria bat eskatu diote. Nafarroa Guillermo Mujikari eta Gogoa Foroari bakearen aldeko hurbilketa pluralak sustatzeko egindako etengabeko lana onartu die bakearen aldeko nazioarteko egunean. Ekitalde instituzionala egin dute Tuteran eta Txibite lehendakaria hausnarketaren eta elkarrizketaren bitartez zatiketa sozialaren eta indarkeriaren garai ilunak atzean uztearen alde agertu da. Nafarroko gobernuak bakearen aldeko nazioarteko egunean Guillermo Mujikaren eta kristautasuna eta gaur egungo mundua Gogoa Foroaren lana aitortu du. Bakearen, elkarrizketaren eta topaketaren kulturaren alde hartutako konpromisoarengatik. Gobernua foro horretako sortzailetako bada. Nafarroko lehendakaria Maria Txibite izan da Tuteran egindako ekitaldi instituzionalaren buru eta hausnarketaren, elkarrizketaren eta borondatearen bidez zatiketa sozialaren eta indarkeriaren garai ilunak atzean uztearen alde agertu da. Urte askotan gure errealitatea deformatu zuten eta. Hitzorduan izan dira Nafarroko Parlamentuko lehendakaria Unai Ugalde, gobernuko delegatua Jose Luis Arasti, foru gobernuko lehen lehendakariordea Javier Ramirez eta herritarrekiko harremanetako kontseilaria Naollo, foru exekutiboko beste kide batzuen artean. Hoiez gain Tuterako alkatea Alejandro Toquero eta Daniel Innerati filosofa izan dira, kulturaren Bianako Printzia 2013 saria eta umenduaren laudatioa egiteaz arduratu dena.
Inneratik azpimarratu du Guillermo Mujika eta Gogoa Foroa gauza bera espiritu bera direla. Bizikidetza demokratikoaren balioen inguruko elkarrizketa barean oinarritua. 25 urteren ondoren foroa Inneratiren iritziz, eskuzabaltasun, konpromiso, errespetu, erresistentzia eta zerbitzoren gordailu bilakatu da. Komunikaziorako gune berezi elkarrizketa ezinezko egiteko dena konjuratzen zen Nafarroan. Era berean filosofoa Guillermo Mujikaren maila bikaina nabarmendu nahi izan du, bereizteko, ikasteko eta zaintzeko gaitasunak biltzen baititu. Hain zuzen ere, lehendakariak Iruñeko apaiz eta teologo honen papera nabarmendu du Gogoa Foroko gainerako kidekin batera. Bakerako hurbilketa pluralak sustatu bai zituzten argudiatzea zaila ez ezik arriskutsua izatera ere iritsi zen garaietan. Lan horri eta gure gizartean beste pertsona askok egindako lanari esker, gure aniztasuna neutralizatzen zuten indarkeria, polarizazio eta hegemonia garaiak, Inneratik aipatzen zituenak iraganeko kontuak dira aitortu du. Ildo horretan lehendakariak nabarmendu du foru gobernuak biktima guztiei ematen diela babesa salbuespenik gabe, gainerako herritarrak bezain pluralak direlako eta ordezkari publikoen egitekoa delako biktima horiek eskubideen subjektu bihurtzea eta ez diskursen objektua. Era berean, zubien gizartearen aldeko apustu egin du, desberdin pentsatzen dutenei entzuten dien eta haiek toleratzen dituen jendearen alde. Gure lurraldeko errealitate politiko eta sozialari desberdin begira diezaiokegu gaur egun lortu dugulako, bakea lortu dugulako gaineratu du. Bakearen aldeko defentsan lehendakaria gogoratu du indarkerianen kulturak ez duela ezer onik ekarri eta ekarriko gure herrialdera, eta iraganeko indarkeriak estatu kolpeak edo borroka armatuak legitimizatzeak dituen arriskuez ohartarazi du. 74.753,4 milioi euroko gastumuga ezarri du Nafarroako gobernuak inoizko handiena. Kopurua 262 milioi eurokoa da aurreko urtearekin alderatuta eta 2022ko aurrekontuetan gastu politiko ezberdinen artean banatuko da. Nafarroko gobernuak 4.753,4 milioi euroko gastu ez finantziarioaren muga ezarri du 2022ko foru komunitatearen aurrekontu orokorretarako. Hau da, urten baino ja 6% gehiago. Kopuru absolutuetan 262 milioi gehiago izatea esan nahi du, eta Nafarroko historiako gastu ez finantziarioaren muga handiena da. Ekonomia eta Ogasuneko kontseilaria Elma Saitzek zenbatekoien berri eman du ezohiko gobernu bileraren ondorengo prentsaurrekoan, bileran 2022ko gastu ez finantziarioaren muga onartu dute. Datorren ekitaldirako aurreikusitako zenbatekoarekin Nafarroko gobernuak 700 milioi euro inguru handituko du 3 urtetan aurrekontuko gastu muga. Saizek adierazi duenez zifra horiek Nafarroko gobernuak foru komunitateko garapen ekonomikoaren alde egindako apustu erakusten dute, hau da, enplegua sortzea eta kalitatezko eta funtsezko zerbitzu publikoa bultzatzea. Saizek azaldu duen moduan, gastu muga osotik 264 milioi euro tokiko ogasunen funtsari dagozkio, eta 573 milioi euro estatuaren ekarpenari, beraz, administrazioen arteko transferentzia horiek kenduta, gastu ez finantzieroaren muga 3.906 milioi eurokoa da. Helduden urterako ezarritako gastu mugan jada sartuta daude Europako funtsak eta uste da 2022an zehar jasoko direla. Koexioa eta Europako lurraldeak berreskuratzeko funtsaren bitartez, naiz berreskuratze eta erresilientzia mekanismoaren bidez. Ildo horretatik Saizek azpimarratu du gastu muga elementu bizia izango dela ekitaldian zehar. Europako baliabide gehiago iristean, orain aurrikusitako zenbateko osoa gehitu ahal izango baita. Modu horretan, Ekonomia eta Ogasuneko kontseilariak azpimarratu du, halaber, Europako funtsek ez ezik Nafarroa suspertu 2020-2023 planak ere Nafarroko garapen ekonomikoa bultzatzen lagunduko dutela. Koronavirusak eragindako pandemiaren ondoren. Nafarroako gobernuak Tokioko 2022ko jokoetan Nafarroa ordezkatu duten 15 kirolarien lana, meritua eta talentua aitortu ditu. Kirolari olimpikoek eta paralimpikoek Navarrarenan egindako harrera ofizialean parte hartu dute.
Nafarroko gobernuak harrera egin die 2020ko Tokioko Joko Olimpikoetan eta Paralimpikoetan parte hartu duten kirolari nafarrei, Nafarro Arenan egindako ekitaldi batean. Horrela lehendakaria jokoetan parte hartzeko helburua lor ditzaten gazten ahaleginaren eta lanaren aitortza instituzionalaren buru izan da. Astear dira 2021 arte gaztearen topaketak disiplina anitzeko 12 tailerren ospakizunarekin. Prestakuntzak Nafarroako Gazteriaren Institutuak bultzatuta, Uharteko Arte Garaikidearen Zentroan garatuko dira doako inskripzioarekin. 2021 arte gaztearen topaketak Nafarroko Gazteriaren Institutuko programa asteburu honetan jarri dira abian, Uharteko Arte Garaikidearen Zentroan ospatuko diren gai artistiko ezberdinen tailer sorta batekin. Prestakuntzetarako inskripzioa debaldezkoa da eta eskuragarri jarriko da zentroaren webgunean. 12 tailerrak 3 asteburutan zehar burutuko dira, arratsaldeko urriak 3 arte igandetan, artean eta sormenean interesa duten personengana zuzenduta. Landuko dituzte beste gaien artean idazmena eta itzulpena, diseinua, musika elektronikoa, erretratuaren argazkia, arte eszenikoetarako espresio tresnak, sormena artistikoa, zinema dokumentala eta jantziak disiplina artistikoetan. Gai hauetako bakoitzerako ikaskuntza zehaz bat emateaz gainera, prestakuntza hauen helburua da disiplina artistiko ezberdinetako lan prozesuak ezagutzera ematea, hala nola, arte gaztea biztaratzea eta komunitate artistikoaren sorkuntza sustatzea. Tailerrak emango dituzten personak ibilbide bikaineko artista dira, hala nola artearen kudeaketan adituak, kulturarekin, ikus-entzunezko industriarekin eta ekoizpen artistikoarekin lotura duten profesionalak. 2021 arte gaztearen topaketak jaialdia aurtengo urriaren 15tik 17 bitartean ospatuko da eta edizio honetan hautatutako 29 proiektuen topaketa zein erakusketa gunea izateko erabiliko da. Ospakizunerako lekua Uharte Zentroa izango da, egoitza modukoa izanik erakusketerako, proiekzioetarako, partaidengana, programan interesa duten artista guztiengana eta publiko orokorrengana zuzendutako emanaldi eta kontzertuetarako. Jaialdiaren amaieran hautatutako proiektuen sari banaketa egingo da. Eta bukatzeko Cesar Barriok erakusketa bat aurkeztuko du Ziudadelako mistoen eraikinean, azala eta haragiaren eta mihixaren artean dagoen paralelismoari buruzko hausnarketa batekin. Bakarrik ate guztietatik pasatzen den hori erakusketa bereziki pentsatuta espazio horretarako azaroaren 9 arte bisitatu daiteke. Bakarrik ate guztietatik pasatzen den hori da Cesar Barriok Ziudadelako mistoen eraikinean aurkeztu duen erakusketaren izenburua. Erakusketan ikusgai egonen da artistak azken urtean bereziki gune horretarako egindako obra guztia, eta duela 5 urte sortutako sormen ibilbidearen amaiera da. Autoreak egindako erakusketetan zabalena da formatu handiko 30 bat piezarekin. Askotariko teknikak erabili ditu material ezberdinak nahastuz, collage, eskulto piktoriko handiak sortzeko. Cesar Barriok azaldu bezala margolaritzaren materialtasunaren inguruko hausnarketa bada, azala eta haragiaren eta mihixearen artean dagoen paralelismoari buruzkoa. Pintatzeko ekintzaren helburua azal horren barnealdea eta kanpoaldea nahastea da, eta aldi berean pinturan mikrokosmosa eta makrokosmosa ere nahastea. Lortzen diren irudiak mikroskopio batekoan antzekoak zein satelite batek bidaltzen dituenen antzekoak izan daitezke. Erakusketak dauden 2 aretoak baliatzen ditu ispilu joko bat sortzeko. Lehenbizikoan, zuri-beltzean, azal horren materialtasuna agertzen da. Bigarrenean berriz formatu handiko koloredun collage batzuk azalaren atzealdea erakusten dute. Koadroaren barnealdeko haragia, pinturaren infrentzu ezkutua bere sakontasun osoan. Erakusketarekin batera honako jarduera hauek barne hartuko dituen kultur programa bat eginen da, egilearen bisita gidatuak, hitzaldiak eta margolaritza, musika eta poesia uztartuko dituen emanaldi bat. Bisita ordutegia honako hau da, asteartetik larunbatera 11:30 ordu 1:30 eta 6:00 8:30 eta igandetan goizez besterik ez da irekita egonen. Cesar Barrio Madril eta Lisboa artean bizi eta lan egiten du, arkitekturan lizentziaduna Nafarroko Unibertsitatean Iruñan bizi izan zen 14 urtez.
Ikastaroak eta hitzaldiak eman ditu irakasle gonbidatu gisa, besteak beste, Iruñeko, Zaragozako eta Toledoko arkitektura eskoletan, bai eta arte ederretako eskoletan ere. 1989an bere lehen erakusketa egin zuenetik, bere lanak leku askotan egon dira ikusgai banakako zein taldekako erakusketetan. Eta hauek izan dira gaurko albistegi nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.